Marrani hau, txitatxo bat usaintzen det nik katu kaxkamotzak, eta zurekin zorroztuko ditut hortzak. Uf. Hantxe zegoen Kokoriko, mokoa itxita eta beldurrak airean. Oilo amak orduan estu-estu bere bularraren kontra jarri zuen, babestuta. Eta hirugarren aldiz, ahots hura somatu zuten, baina oraingoan lapikoaren gain-gainean bertan. Marrani hau! Txitatxo bat ikusten dut nik katu kaxkamotzak eta zurekin zorroztuko ditut hortzak. Eta hori esan, eta katu kaxkamotzak hantxe hasi zan, hanka lapikoan sartzen. Kokoriko gehiago ezin baitzuen egon arnasarik hartu gabe, ha, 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 txi! Doministiko egin zuen, hainbesteko indarrez, lapikoa mila puskatan apurtu zuela. Eta katu kaxkamotzak pentsatu zuen etxea gainera zetorkiola. Eta begi bat bel-beltz eginda, eta hortz bat falta zitzaiola, lasterka irten zan handikan. Barru hemendik, marrani hau, edo teilatuak zapalduko nau, hau, hau, hau.